Egotzailea egiteko leku baten bila zenbiltzan, baina bizitzeko lekua aurkitu duzu. Dena gertu dagoen leku bat. Erritmoa zuk markatzen duzun lekuan. Ongi etorri Arabako Esira, non abanguardia ez dagoen eraikinetan bakarrik, horietan lan egiten duten pertsonengan ere. Hemen eginez ikasten da, galdezka ikasten da, eta lagunduta ikasten da. Hemen ez zara soilik gutariko bat, Arabako Esian jarraipena gertukoa da. 40 espezialitate baino gehiago eta ikerketa instituto bat zure zanetara. Denetik 10 minutura. Ahaztu trafikoan galdutako orduak. Irabazi denbora benetan axola duen horretarako. Gasteiz Green Kapitala da. Benetako bizi kalitatea. Prestakuntza espezializatua zure denborari uko egin gabe. Profesionalki hastea, etxean zaudela sentitzea ere badelako. Arabako erakunde sanitari integratua. Zure etorkizuna hemen hasten da. Aukera gaitzazu.